Kaixo negea! Kaixo Eugeni, zen broduz? Ondo eta zu? Ni ere ondo, bai. Bueno, edakizu zeluzioa egiten izan zukin egotea benetan. Ba, nire pospozik etorri naiz, bere garaian ez genuen lortu hitzordua jartzea, eta pospozik hemen egoteaz. Zenbatetan egon geha izketan gelditu. Behin baino gehiagotan, bai. Jende okupatua biok, ez da? Nebea, lagogeiko amakaran hasi zinen betxamunun lagogeita amago bakatu, lagogeita amalauan hasi zinen amairu urtekin betxo eskolan ikastolak antolatuta zergatik. Ba ez dakit, interesgarria iruditu zitzaidalako hitzekin jolastea. Ez du behar azpiegiturarik, ez? Bere garaian musika instrumentuak eta ikasi nahi izan dituen, baina karo, hor ja beste azpiegitura batzuk behar dira, eta beste baliabide batzuk, eta oso sinplea iruditu zitzaidan bertsoena, ez duelako ez erreskatzen. Gorputz bat, ahots bat, eta gutxi gehiago. Gainera, esan behar dugu, zu zientzietako pertsona zera, eta batean letren mundura jotea. Behar bada gehiago naiz letretakoa, baina oinak lurrean mantentzeagatik joan nintzen zientzietara. Bizitza oreka da azkenean, eta nik uste dut denetik pixka bat ezagutzea mesedegarria dela, eta zientzietara pasa nintzen, ze bestela ja bertxotan hasita nengon, irakurzaletasuna ere gehiago neukan behar bada giza zientzien inguruan, eta banekien zientzietako ikasgaiak hartzez paldiman nituen, zientziak aparkatuta utziko nituela betirako, beraz, Eta gainera, matematikak zenbakiak honekin izan bertsoak ere badauka neuketa bat. Bai, oso zehatza gainera askotan, saiatzen gara disimulatzen hankaluzeak eta hankamotzak, batzuk trebeagoak dira besteak baino horretan ere, baina berez nahiko egitura zurrunak dituzte, gaur egungo doinu askok. Historikoki nik uste dut ez direla izan hain zorrotzak kanta zarretan eta badaudelako lehengo bertsoan egiten dituzte 6 silaba, bigarrenean 10 eta hirugarrenean berriro 8. Ez? Eta kanta horiek sartu zizkigu oso natural belarrira, eta ez da zer gertatzen, baina gu ja zurrunagoak gara, ja ekstelagoak gara. Taulekin eta. Hori da. Hasiera haietan, ubetxunek hasi zinen hango betxo kideekin ekaitz goikoitxeakin hasiak izin ondo eta kompainia nola gogogatzen dituzu hasiera garai horiek. Garai hartan, Legazpiko ikastolan saiatu ziren bertso eskola bat sortzen, baina oraindik ez zegoen oso egitura egina, eta Aurretxuko bertso eskolak urte pila bat zeramatzan. Eta Asier Iriondo gure anai zarrenaren lagun mina zen, eta berak proposatu zidan, ea zer iritze zitzaidan Aurretxuko bertso eskolara joatea. Eta berak eraman ninduen kotxean, eta Legazpitik Urretxura azkenean 4 kilometro daude, oso hurbil daude. Eta Asierrak nik baino 8 urte gehiago ditu, Asier Otamendi zegoen bertso eskolan, berak ere nik baino 9 urte gehiago ditu, eta Gorka Azkarate eta Gorka Ojanguren egongo ziren, nik baino 4 urte zarragoak, eta aterrizatu nuen antxe larun bat goiz batean, Juan Jose Astibeltza aritze zen, gidaritza lanetan, eta egia esan, nire 13 urteekin taldeko umea bezala nintzen, baina hartu ninduten beraietako bat bezala, oso ongi, eta oso esperientzi politu bezala gogoratzen dut, eta oso eskertuta nago, garai harrekin. Ondo agutu zentuzten, baina zu nola agutu zenun bertsoa?
Ba, esaten dizut, nik uste egoizeak ere eragintzi da. A ber, gure etxean egia esan, bertsolaritz ez dira izan bereziki bertsozaleak, baina trikitixa eta euskal kultura oroar oso presente egon da betidanik. Eta nik umetan, Legazpi asko maite duan herri bada, baina euskalduna izatea etzen bereziki guaia. Ezta? Eta pixka bat konplejotik bizi nuen gure familiaren ukitu folkloriko hori, nera nahi arrebak trekitilariak dira, eta niri pixka bat lotxa emate zidan familia horretako izatea, eta bertsoa ere iruditzen zitzaidan gauza pixka bat horrela, baserritarren kontua, gutxi bezala. Ba, egoize bolada bat etorri zitzaidan arte, eta esan nuen arte ez, de Montre, ba nik ere hontan hasi nahi dut, ezta? Eta gogoratzen dut Legazpiko ikastolanen bilen orduan, eta kilometroak egin behar zituzten urrengo ikasturtean, eta horregatik pentsatu zuten bertso eskola bat osatzea ikastolan bertan. Eta banatu zituzten izen emateko horriak, eta ni apuntatu nintzen inori esan gabe lotxa emate zidan. Baina, unibertsoa zer den, megafonia bat zegoen, ikastolan oharrak ematen ziren, idazkaritzan aktibatzen zuten megafonoa, eta pin, eta ez dakiz zein telefonora horrela funtzionatzen zuen. Bueno, ez dakiz zer de Montregatik, nik diskrezio osoz izena eman nuen, baina megafoniatik esan zuten alako batean. Pin, hau alako ura eta bestea, bertso eskolan izena eman dute, eta etor daitezela idazkaritza. Eta hor kendu zizkidaten kareta guztiak, eta gaur arte. Eta hori gaitatuta gero, etxea jun eta familikoak zer esaten. Familikoak pozik, hasieran ikuste, ez zutela gehiegi espero behar bada oso lotxatia izan naizelako beti, nagusiki. Gero ikasi dut, pixka da lotxa disimulatzen, baina ni oso pertsona lotxatia ikasten da, bai. Eta oso lotxatia nintzelako pixka bat behar bada harrituta, baina pozik, beraien ukitu folkloriko horren barruan, ez? Ni etxeko gaztena naiz, eta hau ere salbatuko da, ezta? Zer eman dizu bertsoak? Bertsoak eman dit, geografikoki bestela ezagutuko ez nituzken herri pila bat ezagutzeko aukera, Euskal Herriko 7 probintzietan, eta eman dit, jende pila bat ezagutzeko aukera, batzuek lagun bihurtu direnak, besteak ezagunak, besteak besterik gabe, eta nik uste dut bertsolaritzaren gauzarik politena dela, belaunaldi desberdinetako jendea ezagutzeko aukera. Nik gaur hitz egin dezaket 15 urteko batekin eta bihar 80 urteko batekin. Eta uste dut gaur egun eraiki dugun moduan eraiki dugulako mundua hori ez dela naturalki gertatzen. Edo bertsoari esker, zurekin nago hemen, sofa honetan esik, bestela ezken nuen elkarre ezagutuko, seguraski. Eta bertsoak ginage deskubrituko zenitun zenbait gauza, Autoezagutzarako ere balio du. Onerako eta txarrerako, ezta? Neri bertsolaritzak asko eman dit, baina dena ez da ona. Eta azkenean jende aurrera joaten gara, eta joaten gara daukagunarekin. Eta ez dakigu zergatik, batzutan bertso makinak ongi funtzionatzen du. Eta eskoetan bihozke jakin gabe nola aterako den. Hori beti. Ze batzutan zoaz siesta eginda, gorputzaldi onarekin, astorrak lerrokatuta dituzula uste duzu, eta gaur bai. Eta ez duzu parean bertso bat Eta beste batzutan zoaz nekatuta buruko minez, parazetamol bat hartu behar izan duzu, ez dakizu, eta ez dakizu zergatik, urteko bertso saio bat eratzen zaizu, ez? Orduan, badu ez jakintasun horretatik ere ez dakizula zerraterako den, eta hori batetik bertigo ematen duen gauza bada, eta bestetik kriston emozio ematen dioz, ez dakizu sekula zerraterako den. Noiz hasi zinen plazak egiten. Plaza handiak, ez dakit, baino jende aurrean bertso eskolan hasi eta segituan, pare bat hilabetera, edo horrela, oso prozesu azkarra izan nuen, eta
Egia esan, sekulako zortea izan nuen, ze urretxun, helduagoekin nenbilelako batetik eta bestetik Juanjo Sagasti Beltzak garai hartan urretxu Zumarragan harreman asko zituen eta ez dakit nola egite zuen, behar bada bertso bat edo bi kantatzera joaten ginen, baina ez dakit zenbat ekitalditara joaten ginen. Oso hasieratik eta bueno, jende aurrean ohitu egin ginen oso gaztetxo. Plaza guztiak ez dira berdinak. Egiz ere aldaketa dago. Nolako eta plaza batera jun eta bertako eszenatokia ikustea. Zer egiten du nerea Elustondok plaza batera joaten den lehenengo gauza. Plazaren arabera, baina gustatzen zait garaiz iristea, hori baiz, toki askotan aparkatzea oso zaila izaten da. Donostian, baina Donostian bizi naizenez, behintzat Donostian ez naiz mugitzen kotxean, eta hor arazo bat kentzen dut, baina... Bilbo ja komplikatuagoa izaten da, baina edo zein herri txikitan komplikatu daiteke. Gaur egun, denok daukagu gutxienez kotxe bat, eta askok bi edo hiru dituzte, orduan ez du ematen espazioak. Orduan gustatzen zait garaiz joatea, eta aldela kafetxo bat hartzea saioaren aurretik. Ez dakit, hori da nire rituala, kafetxo bat hartzea, besterik gabe. Eta gero, etorriko da taulagako igoera, zuek igoe, edo zue hainbeste apreziatzen ohituta zaudetelako, baina taulaga igoera ere izango da joan momentu. Hori izaten da momentu berezia ez dakit, bai berezia eta ez da ona izaten, Nik eta taulara igo aurretik baino, ez dakit bertsolari zarren batek, ez dakit Guztapide edo hautakoren batek esaten omen zuen bertsolariak bi momentu on dituela. Bat deia jasotzen duen momentua, eta bestea saio bukatuta etxera joaten dena. Ezta? Eta horretiraka pixka bat, niri etxetik ateratzeko momentuan sekulako pereza ematen dit ila beti. Zergatik aginduko nuen, eta badakizu sekulako plazarazoa zela, privilegio badela kantatzea, jendea zai egongo dela, baina ematen dualako bertigo bat esaten zua, baina zer egin behar dute, nork aginduko zidan etortzeko, eta orduan, igo aurreko hori zeten da pixka bat tensoa, agurra pentsatu, ez dakiz zer, pixka bat tentsoa izaten da. Gero, bukatzen denean egia da, batzutan gorputzaldi hobearekin, bestetan okerragoarekin, baina konpensatuko ez palu ezken nuke. Eta nire eskoetan pentsatu biluzik doaz, ze kompromesua, ez dakize bakize, baina gero esaten dut, behin taula gainean gai jatzailea daukate, gidari bat, eta zentzu horretan babestuta zaudete ez. Bai, batzutan babestuta eta bestetan behar bada hor jartzen zaituzte lehoiaren ahoan, ez da? Laguntzen du, aitzakia bada eta askotan oso arkabean pasatzen da gai jartzailearen figura, eta egia da gai jartzaileak sekulako pisua duela saio batean, onerako eta txarrerako, Eta... Zergatik? Berak markatzen duelako pixka bat bidea, ezta? Eta bera lasai ikusteak, berak saioaren irakurketa nahiko ona egin duela ikusteak, lana hartu duela laguntzen du. Ez, batzutan ikusten duzu gai jartzailea bera beste guztia, baina urruturiago dagoela, orduan horrek ez du konfiantza handirik ere ematen. Ardura handia, niri oso gutxitan tokatu zait gai jartzailea egitea, baina kantatzera noanean baino asko okerrago pasatzen dut. Naiz eta jakin sekulako bertsolariak dituzula, azkenean badakizulako zure erabakien arabera atera daitekela saioa hobea ala okerragoa. Segun ze gai aukeratzen duzun, behar bada zuretzat oso interesgarria da, baina publikoari eta bertsolari posti porta zaie, edo zure ustez gai horrek sekulako mamia dauka, baina
bertsolariari ez dio ezer esaten, eta alderantzizkoa ere gertatzen da, batzutan igual gai txorra bada, eta ateratzen dira horre suzko erroberak, ez da? Baina zaila da, gai jartzailetza oso zaila da, eta nik uste eman behar zaiola daukan balioa. Nerea, eta behin gaia daukazula, nola lantzen du bertsolariak zure kasuan gai hori. Nola lantzen duzu igual segunduetan bertsoa botatzeko. Nik uste dut askotan ez dakit, bakoitzak izango ditu bere moduak, Gero nik uste dut badaukagula lako urgentzia bat, ez hasi egin behar da, eta batzutan ematen dizu pixka bat diskursoa eraikitzeko denbora, eta beste batzutan badakizu jendea zei daukazula, ez daukazu ezer, hasi egin behar duzu, eta egiten duzu, utxera salto, eta, mekanikatik ere bertsoak baduelako, eta bide bat ere badaukagulako, zerbait esaten duzu. Beti ez da pertinente izaten, eta ona ere ez da, baina nik uste dut gure konsigna handietako bat dela isilik ez gelditzea, edo guri behintzat umetan ala zain, ez? Araua isilik ez gelditu. Berdin dio zer kantatzen duzu, baina isilik ez gelditu. Ez da? Eta bapateko jardun bat da azkenean, eta nik uste dut bapatean jarduteko ere, kantatzen duenak ere irekita egon behar duela, hanka sartuko duela seguraski, eta behar bada esan zezakena baino itxusiago, eta esan nahi etzuen zerbait esaten ere buka dezakela, baina bapatekoaren kontuak dira, eta entzuleek ez dakiz zenbateraino duten kontuan bapatean ari garela ere. Eta tokatuko zitzaizu ez jakintasunez betetako gai bat, ez? Horregatik izaten dizut, ez? Badaude, ez dakit ez dago inon idatzita, baina, ez? Badakizu zerbait esan behar duzula. Badakizu kantatzen duzun hori ez dela historiara pasako inork ez duela gogoratuko, baina bintzat bete duzu protokoloa, ez zara isildu, kantatu duzu baldin bazeneki bezala. Nik uste dut horretan, bizitzan ere gertatzen zaigu, ezta? Segun ze galdetzen dizuten, behar bat ez dakizu, baina zerbait esan egiten duzu, eta ateratzen zara atakatik. Eta bertxotan ere nik uste dut, ezer ez dakigunean ere, ikasi dugula nolabait disimulatzen bageneki bezala kantatzeko. Baina, ez dakigun gauza askori buruz, ezin da denari buruz jakin, azkenean, ez da? Baina ere ikasten da, ez? Bai, dana ikasten da, eta gero batzuk mundua hobeto ezagutzen dute, eta gutxigotan harrapatuko dituzu ez jakintasunean, beste batzuk gehiagotan harrapatuko dituzu ez jakintasunean, eta disimulatzen trebenan orden, hori, kapitaina. Baina bat, nemea, zertarako balio du bertsoa aizialaz aparte, bertsoak ere zerbaitetarako bizitzen balioko du, ez? Nik uste dut, plazan kantatu gabe ere, bertsoaren ariketa egiten duen pertsonak, egiten duela ariketa mental bat, eta ariketa mental bat egitea beti dela interesgarria. Sudokuak egiten dituenak ere, ariketa mental interesgarri bat egiten dut, eta nik uste dut, bertso formatoa berdintzait idatziz, bapatean, lagun artean, plazan egiten duenak, azkenean buruan martxan jartzen du, eta laguntzen du hortan. Eta geroia diskursiboki ere iruditzen zait, pretentsio ikaragarririk gabe, baina gauza batzutan jendeari zer pentsatu ere eman diezaiokela bertsolaritzak. Eta bertsoak ere humorearekin jolastu dezake, ez? Bai, eta gero bakoitzak gauza bat pentsatuko du, baina niretzat humorea oso importantea da. Mundua aldatu nahi baldin badugu, humorez egin beharko dugu edo ez dago modurik. Hanka ezagutzen badut, esan lasai. Bai, lasai. Baina, hitz bat, urte bat esango dezut, eta agapatzen baduzu hitz bat.
esango duzu. Vale. Mila bederatziehun eta hemeretzi. 1919. Ba, harrapatu nauzu. Bueno, itza Lasarte. Lasarte, Manuel? Bai. Da? Ba, begira, nere buruaren kontra dijo orain esango dudana, baina talotxa eman behar lidake, baina bertsoritza tradizionala oso gutxi ezagutzen du. Bueno, baina egin dezu hausnaketa bat pasazenaren inguruan epidemia hori eta... Bai, baina, arrotz xamarra zaitegi harrapatu nauzu, harrapatu nauzu, hamar puistarri zenetan. Eugen Infant nereak zero. Ego urte haietan emakumeak oso izkutuan ziren bertsolaritzan, Bai, uste dut baietz. Ze kontua da gero hor badudela dokumentuak 1952koak edo, debekatzen dutenak espresuki emakumeak publikoki kantatzea. Ezta? Orduan, egon baziren aspaldi hartan ere, ezta? Hileresiak eta kantatzen zituztenak, eta, bueno, legeak daude eta idatzita dago, ez? Ez dakizen bat marabediko isuna jartze zaio publikoki kantatzen duen emakumeari. Ez? Por revoltosas y por no sé qué. Orduan, egon bat zeuden, baina isilarazi egin ziren. Gero lore jokoetan eta ere, irabazleak egon izan dira, historikoki, baina beste urte batzuetako materiala eta badago, baina justo emakume irabazle horien bertsorik ez zaigu iritsi. Ezta? Orduan, bilintxe ere, begira bilintxe, zerri izan den, eta bilintxek ere badoka bertso batzuk badauzka, Hondarribiko Josepa delako bati, eskatzen dio berekin kantatzeko aukera, eta, bueno, bilintxek eskatzen baldin badioia berekin kantatzea, etzen nor nahi izango, ezta? Baina emakume horre buruz dakigun bakarra da, Hondarribiko Josepa, ez dakigu besterik, ezta? Orduan, ez gizonen proportzio berean, baina emakumeak egon dira, bakarrik, beste hainbat esparrutan bezala, historia arduratu da, hoiek gogoratu ez genitzan, eta ikustezin izan zitezen, ezta? Baina nik esango nuke beti egon direla, eta gero etxean ere transmisioan, segurazki, lan handia egingo zuten emakumeek, bertso papera kantatzen umei, eta horre ere iruditzen zait izango zuten. Eta gainera, jaiotako guztik, etzen gizonezkoak izango, emakumezkoak ere jaiokaztean, eta transmisio hori, nahi eta nahi ez jasoko zituzten. Bai, baina, da denean bezala, ez da, emakumeek egindako jarduerak beti bigarren mailakotzat hartu ditu bertsio ofizialak, ez da, edozein gauzatan, inkluso, idazteko ere emakumeak senarraren izenpean idatzi behar zuen, eta ez, horrelako, sistema patriarkalak oso ondo funtzionatu du beti, eta jarraitzen du funtzionatzen, ez da? Gaur egun ere horrari da, orduan, guk ez dugu ikusiko, espero dut, hemendik 200 urtetara, inorraztela hariko orain edukitzen ari garen elkarrizketa bere izan, 2020an baltzegon bertsolaririk, eta igual, bazegoen norbait, horra gertzen da Maialen Lujambio izeneko bat, ez dakizen bat txapel, baina ez da bere bertsorik iritsi. Ez alda hori gertatuko, ez? Gauzak obertuko da eta obertzen joango da. Esperantza ez dugu galduko, baina, ez ikusten da beti, bereziki feminismoaren historian ere, ez da, sufragistetatik ona ere, eta sufragisten aurretik ere egongo zen mugimenduren bat, ez da. Urratxo bat aurrera eta bi atzera egiten ditugu, eta gaur egun ere ikusten dugu gero joerak pixka bat, atzeratzen ere ari direla zenbait diskurso, eta orduan aurrera bidean goazela sinistu nahi dut, baina, erlajatzeko motiborik ere ez dut uste dagoenik, oraindik bidea luzea da. Egea, txapelketak ez dituzu irabazten, baina okerezin bainago, zenbat duten
txapelketa nagusian laugarren gelditu Ba, zen. Gipuzkoakoan bai, nagusian ez dugu finala ikutu, aurten tokatuko da Euskal Herrikoa, udazkenean dator, eta, bueno, ikusiko da zer ateratzen den, ari gara lanean, eta gogotsu bai, baina ja zarrenetakoa bihurtu gara gainera, orduan, Nolakoa da, holako txapelketa batean egotea. Ba, esposizio handi xamarra, suposatzen du. Nik lehenengo aldiz Euskal Herrikoan parte hartu nuen 2001an, orduan 20 urte neuzkan. Eta orduan ere bazen esposizioa, baina, bazen esposizioa oso neurrikoa. Zeni final erdietara arte kantatu nuen eta ez dut uste elkarrizketa bakar bat ere eman nuenik, eta oso arkabean bezala, ez da? Ba, orduan Andonik irabazi zuen Maialenekin buruz-burukoa jokatuta, eta seguraski Andoni eta Maialenek beste esposizio bat izango zuten, eta Sustraikolina orduan iritsi zen finalera bere 19 urteekin, eta hauek beste esposizio bat izango zuten, baina hor, final erdietan ez nuke esango halako mediatikoki eta halako pixurik izan genuenik, ez da? Eta gero 2013an itzuli nintzen, 12 urte beranduago itzuli nintzen Euskal Herrikora, eta ja beste dimentsio batzuk zituen, ja final laurdenetarako hasi aurretik ere kazetariak deika elkarrizketak, ez dakit, beste dimentsio bat hartu du, sare sozialak ere hor sartu dira, 2001an oraindik sare sozialak ziren gauza urrun xamar bat, eta 2013ko ja beste pixu bat, eta denok daukagu mugikor bat poltsikoan eta kazetari sena, ez, barruan. Mundua dakagu, Bai, era bat, ez, orduan, orain suposatzen du, ja, kantatu aurretik ere hortzaude, ez da, lehen final erditara iritsita baino, foko handiagoa daukazu, ja parte hartu aurretik. Ezta? Eta, gero izaeraren arabera, batzuei faktura handiagoa pasako dira horrek, bestei gutxiago. Ni pixka bat eskolokatzen hau egia esan. Zu nola sentitzen zea, bertso bat botatzen duzunean? A ber, bertsoa ona dela pentsatzen baldin badut, eta publikoarekin konektatu baldin badut, hori zoragarria da. Ez dakit, egoa oso goza sorgina da, ezta? Eta ondo ateratzen denean, sentipena ederra da, baina badu behaldea, eta hain ondo ateratzen denean, lurrak irentxina zala pentsatzen duzu holtzan, baina ez da sekula irikitzen tranpaldo bat. Hor mantendu behar duzu, ezta? Eta badakizu behar bada gainera, ez dela zure eguna, baina ezin duzu hartu taldegin, antxegon behar duzu saio bukatu arte, eta orduan, ondo ari zarenean, etorriarekin zaudenean eta gustora ari zarenean, gauza zoragarria da bertxotan aritzea. Hain egun hona ez daukasunean, ez da hain zoragarria. Jo, negea, eta guantxe komentatu duzu publikoarekiko konexioa. Bertsolariak publikoarekin konektatu behar du. Behar, azkenean komunikazio ekintza bada. Eta batzutan igual ustez ez zara gaizkiari bertxotan, baina ez dakizu zergatik ez dago erantzunik publikoaren aldetik, eta ni behintzat horrelakoetan oso txiki bihurtzen naiz. Hasten naiz autoflagelatzen pixka bat, eta oso deseroso sentitzen naiz. Orain, ikusten baldin baduzu, ari zarela eta publikoarekin konektatzen duzula eta jasotzen duzula erantzun hori, egoak ematen dizkitzu horrek, eta berak eramaten zaitu, ezta? Azkenean, nik uste badela elkarlana eta eragina duela. Publikoaren gandik jasotzen duzun erantzunaren arabera, ez dakit hitza den hobetoz, egin dezakezu bertxotan ondo publikoarekin konektatu gabe ere, baina sentipena beste bada, azkenean komunikazio ekintza bada, bestela
Pandemia garaian egin ziren saioak publikori gabe kamera batik kantatzen, eta oso arraroa zen, zetzenekien zeinik kantatzen ari zinen, ezta? Eta nik behar izaten dute publikoa ikustea, segun ze aretotan zauden, argiak itzaltzen dituzte erabat, ni hor oso deskolokatuta sentitzen naiz. Gustatzen zait ikustea ea irrifarre egiten duen benetan, edo den konpromisuzko irribarre bat, edo aspertuta dagoen eta lo hartu duen, edo, bai, niretzat importantea da publikoa ikustea, ze beraiei, momentua, bertsolaritza momentuko zera bada, eta momentu hortan entzuten ari denari espadio balio, galtzen da. Orduan, nahiago duzu plaza bat, antzoki bat baino, Ez du zertan, antzokiak, gero daude antzokiak eta antzokiak, baina antzokiak eta argiztapen txukuntxa, ez naiz ari esaten sekulako argiztapena, baina jendea ikusteko lain, horrela, begirada konplizeren bat lortzeko lain. Bai, nire gustatzen zait ikustea, gero segun zein ikusten duzu, ez dut begiratu nahi, ez da, baina hori norberak aukeratzen du zein begiratu eta zein ez. Orduan, ez dakit, ez nuke esango saio bat bestea baino nahiago dudanik, askeago sentitzen naiz behar bada bazkari afari formato horietan askoz gehiago kantatzeko margena duzulako. Ez da berdina 16 bertso kantatu edo 100 bertso kantatu. Baina gustora danetan, eta disgustoraren danetan bukatu izan dute orduan. Ni beti aukiret kuriositate bat, zer ezberdintasun dago plaza bat kantatzea eta afari batean kantatzea gainatzean. Plaza batean azkenean, badak ez dakit, 4, 5, 6 bertsolari izaten dira, batzuetan 8 izan daitezke, baina, kopuru mugatua da, badakizu, ordu betetik, ordu terdi 2 ordura bitartean iraungo duela horrek, eta bakoitza zutituko da, gai jartzaileak esaten dion aldietan, eta kito, eta zuti aldi bakoitzan kantatuko ditu, edo 4 edo 5 bertso. Bertso afarietan, formato diferenteak izaten dira, baina normalagoa da 2 edo 3 izatea, askotan gai jartzailerik ez da izaten. Batzutan bai, baina beste askotan ez, librean. Orduan, librean, burua gehiago nekatu behar duzu, ez topatu behar duzu, baina aldi berean igual, ez, toki horri kantatzeko ere bide luzeagoa daukazu, ezta? Eta ez duzu kantatzen bertsoaldi bakoitzean 4 edo 5 bertso. Hasten zara kantatzen eta egiten duzu ordu bete jarraian. Ordu betean azkenean bertso pila bat kantatzen dituzu. Eta pila horietan batzuk aterako zaizkitzu onak, besteak ezain onak eta besteak txarrak. Baina nola inbeste diren eta erritmo bat mantentzen duzun, osotasunak hartzen du forma bat. 3, 4 bertso kantatu behar dituzunean, bat txarra botatzen baldin baduzu jausona barmen gelditzen da. Orduan, ez dakit, ni erosoago sentitzen naiz asko kantatzen baldin badut, errore margena asko onditzen delako. Nerea, bertsoa zapagute irakasle lana, zuge beste eguneko kotasun, askotan burua bai, ze emango dizkizu burua usteak. Bai, asko. Bigarren hezkuntzan aritzen naiz gainera. Gainera! Bale. Bere alde hon eta txarrekin, ez? Egia da, nerabek badute oso fama txarra dute, ez da? Gaur egungoek eta gehiago, ez? Badirudi ezin dela ezer egin beraiekin, eta denak pasatzen dute, eta, neraben artean ere, helduen artean bezala, denetik dago, eta salbuespenak salbu, nik esango nuke gehiengo oso jende jatorra dela, bizitzako etapa ez hain errez batean. Eta burua usteak emate izkit, baina ni saiatzen naiz alik eta ondoen pasatzen beraiekin, eta ikasten dut, asko ikasten dut beraiekin. Nola agertzen du ikasleak matematika bezalako gai potolo eta pisutsu? Nik uste dut matematikarekin dagoen arazoa dela hoixe bera. Jendeak pentsatzen du dela gai potolo eta pisutsua. Eta
importantea bada, ze matematika denean dago bizitzan, azkenean, nahi ez dugula ere, denean dago, eta bada importantea, baina gauzak ez dut uste ondo egiten ditugunik, ze nik ematen dut DBH batetik batxilergorako tarte horretan, 12tik 18ra. Eta beti galdetzen dut, ea matematikak, lehengo egunean beti galdetzen dut, ea matematika zer den beraientzat. Eta harrigarria da, 12 urterekin, zenbat jendek esaten dizun, ni oso txarra naiz. Ni asko deskolokatzen nago gauza da, ze batxilergoan hori esaten didatenean batxilergorako matematikak abstraktuagoak dira, eta hor ulertzen duzu, zailtasun handiagoak izatea, edo mundu guztiak ez dauka ikuspegi bera, eta hor ez zaitu hainbeste deskolokatzen, baina 12 urterekin oraindik oso oinarrizko eragiketetan gabiltza teorian, ez da, gehitu, kendu, zatitu, bidertu, eguneroko bizitzan behar ditugun matematika oinarrizko horiek dira. Eta harrigarria egite zait zenbat jendek erabaki duen 12 urterako, ni txarra naiz matematikan, eta txarra izango naiz, eta iruditzen zait hor badaukagula txipa aldatu beharra, eta matematikei ere beste aukeratxoa, behar ditugu, denok azkenean erosketak egiten ditugu, soldata bat jasoko dugu, behar ditugu. Eta adibidez, zuk zer egiten duzu frustrazio horren aurrean? Relatibizatzen saiatuz, badakit mundu ez dudalanik aldatuko. Eta, azkenean nik ikasle talde bakoitzarekin astean 4 ordu, tutore izan ez gero 5 ordu pasatzen ditut, eta gero dituzte beste ez dakizen bat ikasgai, beste ez dakizen bat irakasle, eta beste ez dakizen bat egonezin, ez da? Orduan, norberak daukan botereare relatibizatu pixka bat, eta bakoitzak alduen apur horretan, alduen ondoen egiten saiatu, eta norbaiti matematikarekiko kontrakotasun hori pixka bat kentzea lortu ezkero, xapo, eta zorionez badude batzuk, gustatzen zaienak matematika, eta horiekin igual urratxo bat gehiago ematen saiatzen zara. Eta tokatu zaizu gai batekin edakizun bat egun pasatzea. Hori gure eguneroko gia da, eta... A ber, denok izan gara ikasle, eta denok gara ikasle ez da, eta arreta gauza batzuekin mantentzen dugu gehiago, eta beste batzuekin ez da inerrexa, eta orduan zu pasa ditzakezu 2 hilabete gauza bera errepikatzen zure buruan azkatzeraino, baina ikasleak aldiro lehengo aldiz entzuten du. Hori gure ogibidearen parte da, eta onartzen ditugu jokoaren arauak. Frustrante xamarra izan daiteke? Baina badakigu zer dagoen. Zer musika entzuten duzu? Nagusiki roka zalea naiz, hori pixka bat zarruno gelditzen da. Baina rockera zarra naiz ni. Kontzertuetara humor zinean. Eta orain ere aukera sortu ezkero gustatzen zait. Eta roka izan gabe ere folka gustatzen zait. Eta nahiko irekia, lehen egia esaten baldin badizute, gaztetxotan nahiko intolerantea nintzen. Estilo hau eta beste guztiak debekatuta. Gaur egun parean tokatzen baldin bazait, hile edozein musika jasateko gai naiz. Eta 2026 urtean gaude, abuztuaren amaieran, ez gea sorginak gustatuko litzaiguke bai. Pixka badukagu sorginetik. Esan ez nola ikustezea edo, zerretan ikustezea hemendik 5 urtea, zer egitea gustatuko litzaizuke? Ez dakit egia esan, ze begira, bizitzak askotan jartzen zaitu espero ez dituzun tokietan, zeni oso gaztetxotatik nabil bertxotan, baina nik ia bizitza osoan zehar udak libre izan ditut, eduki dut bertxo saio bat, edo 2, lasai, udak, niretzat ez dira ez, entzuten nien beste bertxo, udako agenda eta eromena, eta niretzat uda oso lasaia izatezen beti bertsoaren arloan, eta urtea ere, saio asko ez ditut egin izan bizitza osoan,
Eta azkeneko urte hauetan, ez dakit, ze aura edo ez dakit, ze azurren lerrokatze gertatu zaidan, pixka bat saio gehiagorekin nabil, eta orain, 44 urterekin, egin dut inoizko abuzturik saio txuena. Inoiz ez dut egin aurtengo abuztua bezain saio pila, ez? Sekula ez. Orduan, eta galdetu izan baliate duela 10 urte esango nion baizera. Orduan, ez dakit, unibertsoak ekarriko didanari irekita nago. Udan pogoetan zaude, hori da, irakasla, eta ikaslaek daukagu. Ikasle gehiago gainera. Daukagu, gula guazte gehiago, Nik ja bi ere, bat eta erdi gelditzen zait niri, ja gutxi, ja. Bukatu da ona. Irailaren batean. Irailaren batean buzoa jantzi eta lanera. Bakizun Irunen. Plaza finkoa daukat. Ez daukat plaza finkorik, baina, nik aukera, azkeneko urteetan nik aukeratutako tokian ibili naiz. Puntuen. Bai, ja, edade batetik aurrera ja horrek ere itzal pixka bat ematen du, eta Irunera joango naiz. Nik aldetu netezu. Uranez, baina ikastutean zea, nola konpaginatzea irakasle lana eta bertsolaritzea. Nahiko modu naturalean esango nuke nik, astelehenetik ostiralera institutoan, eta saio asko ere, igual asteburuan bat izaten dut, edo ez ditut asteburuero saioak izaten normalean, orduan errez konpaginatzen dut, eta astean zehar etortzen baldin bazaite saiorik lan orduetan, saioari ez esaten diot, lehentasuna besteak duelako, edo, ez dakit, besteak balio didalako fakturak ordaintzeko nagusiki. Eta jateko. Eta jateko hori da. Azkenik eta bukatzeko nire, oso guztua nago. Nire, begira, ez naiz gauza hauen oso zalea, baina oso gustora nago, bai. Bizikaren mundu kute, eta ere honetan biletatzen daukagu ez da. Hori da. Zentzuria zugekezkak nire oileakun eta zekitzen dizu loa. Gauza asko daude, nik, loa ez dakit kentzen didaten. Gero azkenean, gauza da modu diskursiboan eta zer kamorrarazten gaitun, baina gero loa kendu errealki txikikeriak, alegia mundu mailan txikikeriak direnak, oso norberaren zera horiek ez da, munduari eragitez diotenak. Baina bai kezkatzen hau gizartea hartzen ari den atzera joera hori ez, bai feminismoaren kontra, xenofobian ere uste dute bastante aurrera egiten nahi dela, mundua, ikusita Palestina eta nola dabiltzan, nik uste dut sekula baino informazio gehiago daukagula, eta aldi berean ez jakintasun ere sekula baino handiagoa dela, eta horren arira, pixka bat, oinarrizko eskubide ukaezinak izan beharko luketen asko ukatzen ditugula pentsatuz, egia absolutua gurea dela, eta gu hauek baino gehiago gara, ez? Osea, eta hauek ez dute bizitzeko eskubiderik, eta azte zaigu alderdi humano hori, begira hemen Donostian ere, ez, kaleko afari solidarioekin, eta dabilen historia guztia, ez da, eta nik ikusten ditut donostiarrak pixka bat zatituta ere, gai horren inguruan, eta, goseak dagoenari jaten ematea delitu dela pentsatzea gogorra da. Ez da? Gogorra da, eta gertatzen kalean bizi. Horregatik, ez, eta nola sentitzen dugun lizentzia bat kalean bizi delako ja buskatzen dugu delikuentea dela, arazoak ekarriko dituela, eta, gongo da bakarren bat perfil hori daukana, baina etxeetan da, terpean bizi garen onartean zenbat gaude baita, ez, delikuenteak. Ez, orduan, ez dakit oso erre simplifikatzen dugu, orain migranteen kontra sortu den diskurso hau dena, eta
guri zenbat gauza kentzera datu zen, da, ez? Guk nahi ez dugun hartzen dut, eta ez dakit, eta azte zaigu gu ere migranteak izan garela, eta emakumeek ere, osea, orain ez dakiz zer ikusi behar dugun emakumeekin, eta emakumeek ere, dagokiguna eskatzen dugu, ez gehiago ez gutxiago, ez? Osea, ez dakit, edo... Bai, generoaren gaian ere iruditzen zait, edo oso polo bereiziak bezala daudela, ez? Osea, jende irekia eta, bueno, onartzen duena, edo bestela, nola, bere realitatetik ateratzen den hau, txarra da, eta, bueno, ez dakit, iruditzen zait, falta zegula pixka bat, bestei bizitzen uztea, ez? Osea, bakoitzak nahiko lan daukagu gure buruarekin, utzi izaten jendeari, ez? Ez kezkatu besten agazoetaz, gureaz kezkatzen ez bagea, ez? Hori da, ez? Eta beti besteenari begira gaude, eta besteak dira gaiztoak, eta besteak dira errodunak, eta guk ez dugu ezer txarrik egiten, baina gero, oinez etorren nahi zona, eta, bueno, garbitzaileek bereien lana egiten dute, baina eskegu zerri batzuk gara, zerriekiko errespetu guztiz, baina lurra ikusten duzu, zaborrez beteta, itxasertzera joate zara, eta dana plastikoz joate, eta denok gara superrekologistak, eta denok oso guai, baina gero kalean ateratze zara, eta dana zaborrez beteta ikusten duzu, eta esaten zu, baina guk bizi behar dugu planetan, ez? Osea, ez dakite... Iruditzen zaite diskursoetatik ekintzetara amildegi handietan bizi gara. Eta gero ere, gure lana dela zaintza hori da. gugurtzea. Bai, ez. Eske hortarako daude garbitzaileak, ez. Osea, garbitzaileak ez daude zuk zikitzen duzuna garbitzeko. Zerbait zikina gelditzen bada, garbitu dezatela, ez. Baina hori institutuetan ere oso eztabaida rekurrente izaten da ikasleekin, ez. Botatzen dute zerbait lurrera eta esaten diezu zerbait eta esaten, baina hortarako daude garbitzaile. Ez, barkatu, garbitzaileak daude mantenimenturako. Ez hemen zure zikinkeriak jasotzeko, osea, suposatzen da zu izaki autonomo bat zarela, eta ez daukazula arazorik, paper hori zakarrontzira botatzeko, ez? Ez dakit, baina batzutan, bai, gainera ematen du nola ordaindu egiten zaien, ez? Besteei, egin dezakegu edo zer, tabernetan bezala, ez? Nola kamareroari ordaindu egiten dioten, erabiliko dugu gure esklugu bezala, ez? Bere lan egiten ari da, eta, ez? Iruditzen zait batzutan denoi ateratzen zaigula gure eskuineko zera hori, ez? Fasistatxo hori, eta niri ere ateratzen zaidala, segute kontestutan, baina... Ez dakit, iruditzen zaite behar dugula humiltasun dosi bat eta humanidade pixka bat gehiago. Bueno, ea konpontzen edo behintzat, saiatzen ea hobetzen kontu hauek egia kontu zailak. Ez, bakoitzak bere ardurak hartuko bagenietu, gauza askotan aurreratuko genuke. Gero egia da, potentzia handiak, politikoek, hor ja nik uste erabaki almen txikiagoa izan dezakegula, baina norbanakoek ere gauza askotan eragin dezakegula iruditzen zait. Baina, mila esker oparitzea gaitik, eta gaite hau. Zuri, polita izan da. Oso guztua egon, eta ez dakit bizitza konpondu dugun, baina... Ez, baina, arratsalde polit bat pasa dugu elkarrekin, eta hori ere, gure bizitza konpondu dugu bintzat pixka bat, ez da? Eta patekatu dugu, hori da. Bizareko niego, agur bat muga ikusle. Bai. Venga, agur! Hala, ondo izan.